dirua bildu eta behartzuei diru hau banatu. Horretarako dituzte 2 kontu korronte irekita, gaur arratzaldean maila jarriko dituzte Ribera kalean eta hemen irteeran ere boltzeroak egongo dira zuen ekarpenak jasotzeko. Horren inguruan ere, badakizue orain dela urte batzuk CD bat atera zela, oraindik hortik dabiltzaleak eta erabaki da bolontaren truke ere CD horiek banatzea eta diru hori nola ez, Gabon Koruko poltsara joango da. Besterik gabe, denon gustuko izango delakoan, Gabon Koruaren izenean, egu berri zoriontsuak eta urte berria. Mila esker.
Arratsaldeon, bi hitz esan nahi nituzke momentu honetan. Niretzako behintzat egin maite oso kanta emozionantea edo ez dakit nola esaten den hunkigarria, hori da, zitzaidan ateratzen. Egin maite kantatzen duten bakoitzea normalean ezin dut bukatu. Ez dauka ezer, kantak baino badu zeo hor barruan. Eta ordena jarri genunean, kontzertuko ordena, pentsatu nun bau eskiniko diegu Gabon koruan izan zianak eta orain ez daudenak. Ze baditugu batzuk bila juntzianak eta beraiei eskiniko diogu egin maite hau. Eta gero, momentu bat, eta gero ez da gaina penatik ez, beti koko pelikulak esaten duen bezala. Ez dira inoizkungo gu gogoratzen ditugun bitartean, pena gabe albalin bada. Eta ez ditut izgehiegi esan nahi, baina bai bereziki eskerrak emain dizkio eta guztinei argoian dagoela. Bestela hau ez genuen berreskuratuko, beak ez bazitu mantendu, ez dakiz emat urtetan. Hemen milagruak ez daude. Eta herria denak sortzen dugu, niri guain tokatu zait, baina guztinean da beste mila urtetan, eta eskerrik asko zuria guzti.
Bueno, eta iritsi gea azkenengo kantara. Kanta hau ere, uste behar dula bere aurkezpena. Iker ere da gure, ez dakit nola esan, laneako prest nagona. Iker egiten ditu gauza pila bat. Hemen barruan daun lana asko berak egin ditu. Eta horretaz gain idatzi egiten du musika, eta nola. Eta hor estrenatuko dugun hiru abestitxo hauen moldaketa berak egin du ere. Hasiera batean Gipuzkoako Federaziorako txikiekin daukagun proiektu bateako idatzi zuen, baina gero eskatu nion moldatzeko Gabon Korurako, ze oso Zumaiarra da abesti hau. Entzuten dezutenean esango zute bai, hau Zumaia bakarrik kantatzen da. Eta eskarrak eman Ikerrei ere, ze hainbeste eta hainbeste gauza egiten ditu, askotan ematen ditugu goretxo baina egin behar dira isirik. Eta ez ditut azku nahi, Mari Carmen ere gure etxekoa da, baina guria da. Ez daka, honek dauka klausula de transmisión, ezin du inoa jo. Eta laizter Mariari jarriko diogu ere. Ze Maria ere Zumaiarra da, eta ni hortan oso etxekoa naiz. Osea, guriak nianak, ja guriak. Eta Maria, munduan zehar dabil, eta ez dakit nun bukatuko duen, baina gutxinez lortu dut aurten Gabon Koruan egotea gurekin, eta guretzako ore bada Maria gurekin egotea. Eskerrik asko, Maria.
Baina ando, han atzien dakau.